Aurreko kapituluan esan dugu, ekonomiaren zikloaren abia puntua produkzioa dela, eta produkzio hori gauzatzeko ezinbestekoak direla produkzio faktoreak. Produkzio faktoreak agertzeko honako grafiko hau erabili dugu. Alde batetik, produkzioaren jatorrizko faktoreak dauzkagu, lurra eta lana. Bestetik, bi produkzio faktore aipatu ditugu, kapitala eta enpresa. Kapitulu honetan, bigarren multzoko faktoreak aztertuko ditugu, kapitala eta enpresa.